berriro gauz hemen, eta ohikoa da moduen Txiolandiatik gauzatzuek behekar doguz. Oingontan zer ekarri dugu? Bartzelonan erizain talde batek sortu dugolako salaparta txikitsu bat Twitterretik. Eta ez dakizuek ikusi duzuen edo ez, baina bala espada be ikusi bideoa. Bueno, somos enfermeras, estamos trabajando en Barcelona, yo soy de Cádiz, ella es de Granada y ella es de San Sebastián. Y nada, y resulta que vienen aquí a contarnos pues sobre... ¿Cómo se llama esta mierda? Esto es un sindicato. Pero no para sacarnos, ¿qué? ¿Cómo se llama la plaza? La oposición. La oposición... Ay, que se me pone bloqueado. Las oposiciones aquí en Cataluña y nosotras, bueno, venga, vale, cuéntame, ok. Nos dicen, sacan 3.500 plazas de enfermera, no sé qué. Este es vuestro año, vais a sacarlo el seguro, tal. Hasta que nos dice... Y nos dice lo siguiente, ajá. Tenemos que tener para sacarnos las putas oposiciones que el puto C1 de catalán. ¿C1? ¿Quién se ha apuntado? El C1 de catalán. ¿Te has apuntado? Yo voy a hacer las oposiciones. Clara, por favor, me estás desmontando el vídeo, tía. Escolta, no, ya, que yo parlo catalán. Bueno, ¿ves? pues resulta que se va a sacar el C1 de catalán mi madre, porque yo no me voy a sacar el C1 de Está catalán. haciendo un vídeo, una noia. ¿Sabes que yo me tengo que ¿Puedes parar la catalán? Por favor, ¿Sabes que yo me gracias. tengo que sacar el examen del C1 de catalán? Tenemos que tener para las opus. La meua mare que me parió. El C1 de catalán, ¿sí? Sí, Well, tú me entiendes, ¿no? Ya vas a empezar. Sí, mañana empiezo. Hauze izen da egun hauetan albiste eta zer esanak piztu dauz. Azteko, neskieri espediente ditzie, baina jente askok bere kaleratzi eskatu dau. Zuek zeuzte zuek kaleratu inbiko zala, ez, pertsona hau. Nik uste ez dela inbeste kaleratu edo ez, hau da, osea, ez da geratu daiteke, ez langile bat kaleratzea merezi du horrelako kasu hontan niretzako gehiago da hizkuntza eskakizunei muzin egiteagatik eta parre egiteagatik, ez hainbeste bideo bat grabatzeagatik. Niretzako ez da gehiago da, ez kaleratu behar da, baizik eta ea merezi duen postu hori, hau da, ea aptitudeak edo gaitasunak baditun lan hori egiteko, eta kasu honetan Katalunian erizain izan da, eta tratatu errolmeitu precisamente beste langile klaseko ara urritzen den katalan hiztunak, argi dago Andre honek ez duela gaitasunik, horiek atenditzeko hori da beti mahai gainean jartzen den eztabaida antzua, ez? Mediku ona, la mediku euskalduna nahi dugun, nik uste mediku ona euskalduna dela. Zuk ibai, zeustuzu? Erabat ados, zen nahi eta hor hizkuntza eskakizun batzu daude, perfil linguistiko batzuk bete garria, justuki osasungintzan dauden postu publiko horiek nola betetzeko eta erabat ados, maiderrek aipatutakoarekin. Zuek uste duzuen neska honek bere adierazpen askatasun erabiltzen duela edo batez beste gauza batzuk egiten duzela olako gauzak esaterakoan? Nik uste bai erabiltzen duela adierazpen askatasuna aitzakia bezala, baina adierazpen askatasuna, justuki azken urteotan ikasi dugu ez, vertikala izatekotan behintzat betik gora izan behar dela eta ez goitik bera, hau da hizkuntza eskubidei dagokionean, hizkuntza zapalkuntza bat dagoenean edo nolabaiteko diglosi bat ematen denean bi hizkuntzen artean eta batek botere gehiago daukanean simbolikoki eta argi dago hori ez dela adierazpen askatasuna, zentzu hortan. Eta ikusi behar dugu ere, ulertu behar dugu hau kontestu baten, hauek ez dira adierazpen huts batzuk. Euskal Herrian momentu hauetan bizitzen ari gara egoera berdina, abokatu bat ari dalako kereilak eta helegiteak sartzen hizkuntza eskubideak, hizkuntza eskaerak dauden lanpostu publikoetan, eta auzitegiak euskararen kontra ari dira, ez? Aste gutxietan euskararen aurkako 3 epai etorri dira, orduan ez da persona batek esaten dulako ezakizer TikToken, baizik eta guztia kontestu baten ulertu behar dugu, eta kontestua hizkuntza gutxituentzako diglosikoa da eta kalterako da, eta adierazpen askatasunaren eskubidea jartzen ari gera balorean edo hori da aldarrikatzen ari dana, baina hizkuntza eskubideak ere hor daude ez, eta ez gera gogoratzen horietaz aldarrikatzerako momentuan, orduan.
Bai, azkenien Begoñak egin duena bai beste askori min aldotzela emon, eta gainera gu barne Euskal Herri zen bai gauzela pairatzen horren, bueno, ez berak esandako hitzen, baizik eta auzitegizetan eta euskararekiko dauen auzizegaz eta bai gauzela olako ondorio batzuk bai pairatzen, da minen boten duela, olako zezaretzutik. Begoña ditzen da gainera? Begoña ditzen da bera. Eta gainera ez da bakarrik nik uste min ematea, da zu herritar bezala ezin ondo hartatua izatea, ze min kontua, esan nahi dizut, mina subjetiboa da, ez? Ez, baina nahi neban esan min emoten dutzule, ze zuk dekozu eskubidie zure hizkuntzan atendio izeteko, zuk eta zure zenide guztizek, eta badakigu gaur egun gure aitziz eta mumak eta normalien herri baten parte bat izen, herri hitzetan jaio izendakoak eta normalien euskaraz baino ez dakiz, eta gauza bat esaterako, hemen mindekot igual esatzue gora gale naz, eta igual ez bakizu zertan gora gale, niri askotan paseatea, askotan esaztela medikuek, zer sentitzezu eta igual esatzea gora gale, da nik erderaz ez dakit esaten gora gale. Horren arira, gaur kontatu diate, badakite baztanen osasun sisteman lana egiten duten langile batzuk ari direla hizkuntza eskubideen gainean lanean, ze adibidez baztanen asko gertatu da, aiton-amona edo adineko pertsonak jutea atendidotuak izatea larrialdietara, eta aktibatu dela iktus protokoloa, badaudelako iten batzuk edo bete behar dituzula, eta persona hauek ezakite gaztelaniaz igual espresatzen gertatzen zaiena, edo urduri jartzen dianez, igual tartamudeatzen dute edo hauta beste, eta orduan aktibatzen zaie iktus protokolo bat ez dagokiena. Eta hau guztia ez zaielako bermatzen euskeraz komunikatu alizatea. Claro, hori arrazoi beko zuze, ni sosteiaken lan egin eban, eta sosteiaken telefono hartzen eban, eta iktus protokoloa jakitzeko, pertsona batek iktusako lehenengo gauziek galdetzen duzuna da, berbarraro hitzen dau, lehenengo gauzie da galdetzen dana. Normalien berbarraro hitzen dau, mugimendue eta bat galdetzen duzu, eta orduri jartzen bazaren, ez dakizulako hizkuntza hori, azkenien aldozu, ez dakit, pentsa zozer pasetan dagoela. Hori importantia da. Ibaiek ez ban espero hau. Oso bitxia. Gaur dokumentatuta etorri nahi. Bai, ondo. Esan dut moduen Begoña ditzen da emakume hau, eta ontxe Begoña bideo ontako protagonistie, urten berri dau Kataluniako El Mundon, neska honek beldurredeko lakalera irtetzera, ze esaten dugu, beraren ustez jo ingo dotziela, eta beldurtuta dagoela, zuek ze uste duzu ningunen, joteko kapasa da jentie, edo iraintzeko kapasa da jentie, bai ez? Bitu, ni beldurtuta juten naiz, depende zer dakaten medikutara esan baki euskeraz aber nola esplikatuko dioten, ez? Osea, gertatu izan zait medikura jun eta momentu baten ez ondo esplikatu izana eta ateratzea eta esatea ez diot ondo esan, ez dit kaso egin, porque igual esan behar nion min gehien, ez? Hori da beldurgarria, ez da kasu honetan Begoñaren asuntoa, baizik eta sistema guzti batek elikatzen duena, ez? Eta kasu honetan El Mundok ateratzea, burrego izan dakoa biktima bezala edo, dena engranaje berdinaren parte da, orduan jendeak erantzungo diola, bai, zuk plataforma publiko baten adierazpen batzuk eman dituzu, eta jendeak erantzun dezake ez, edo horren ondorioak azkenen oso hibridoa da, sarea zer dan eta bizitza erreala zer dan, ondorio batu jasango dituzu. Esatea jo ingo dutela, iruditzen zaidala, hori, ezakit, otxoa bildotx jantziarekin ateratzea. Hori agizen gauzie da ez dakigula norarte helduan aldiren sare sozial horrek. Sare sozial horretan moten dugu zen mezuek, guk beti moten dutzagu esarpenetan edo kontu bat eitzen duzunien jartzen dutzuz ez dakite egitura batzuk edo zer baimendun bizu. Baina gu ez gara konstiente norarte heldu aldan gure bideo bat eta nola aldozkun kaltetu. Eta honerin eskiri paseako nabe bai, Begoña dala dakit, ze sare sozialetan agertzen da bera Andaluziako
oposiziotara aurkeztu zala eta denei ze aurkeztie astu bala. Eta agertu itzen da bere izena bizenak, eta jentiek Twitterren esan dugu, eske hau ez da kapasa, erizain moduen lan eitzeko bez, eske denei zek astuten dako. Osa, dabil paloka, jentie berari, alde guztietatik, eta bitzen hori arte heldudan, nidakitela bere izena, ni bere abizena, bere familizek 18 urtein bazenien kristolako festoien montatziela Kadizen, eta bere bizitzie. Claro, horre bai, eske, egun bizitzan ari garen garai hau sare sozialei dagokionean ere nahiko arriskutsua da, eta ez da bakarrik sare sozial digitaletan ematen den hori nola trasladatzen den gero errealitatera edo kalera, ez? Osea, mundu virtual hortatik kanpo neska honek izango duen aukera edo ez jipoitua izateko edo erasatua izateko, ze hori bada erronketako bat ikustea ber sare sozial digitaletatik gero nola trasladatzen den indarkeria hori guztia kalera, baina beste erronketako bat da ere bai, sare sozialen baitan ematen den indarkeriari buruz egitea, eta gauza bada Begoñak aipatu duna, bideoa bera edo ora gertzen dena, eta beste gauza bada bere inguruko datu pertsonalak intimoak ateratzea, ez? Ez dakit, eske sare sozial digitalen afera hauetan guztietan oraindikan daude ertz pila bat, baina boletoak badazka erasotua izateko. Esan nahi dut, bai, ideologikoki nik uste postura bat azaldu duela, eta momentu honetan estatu espainiarrean sekulako banaketa ideologikoa ematen ari da, eztabaida pila bat jarri da mahai gainean, eta Twitterren ere bai indarkeria asko ematen ari da gai batzuen bueltan, ez? Gauzi da, zu gai polemiko baten inguruen hasten bazaren berbetan, zu bakizu aldatzula gauzak kontra edo favorien etorri. Eta oin gontan, gauzazko etorriakos kontra, baina favorien be bai, ze jenti Txiolandiatik trol asko dauz, esaten da benak, Euskaldun hori edo Katalaniari edo gallego adienari, emetik aurrera, eskatu bikoakela, espainoleko C bat, ezta? Euriri eskatzen badaken Katalunian lan eitzeko C bat katalanekoa, besti hori espainoleko C bat eskatu biekoakola. Ni ez alemanago erratuta gure hezkuntza sistemaren barruan hainbat ikasgai gaztelaniaz egiteagatik eta hainbat urtez gaztelaniaz egiteagatik akreditatzen da maila hori daukagula. Orduan, uste materialki ere eztabaida horrek ez dakala funtsik. Ez esteko, gauzie da hori da trolak direla, eta trolak hitzen dabe jakin barik. Eta hori, maiderrek hori izango zien, ezta? Troll honeri izango zien. Ni erderaz badakit, erderaz txikitatik egin dut, ze nire bigarren hizkuntza da, eta nik badakit. Zuk ez dozu inoiz bez katalanez, ikasi biko zu, ez? Zu zera mozatza zuen, areri. Ez dakala zentzurik. Hartuko zendun bat, esango zen, ez dekau zentzurik. Holan? Ez dakala zentzurik lehen aipatu denagatik, esan dut, hizkuntza hegemonikoa espainola da. Orduan, hegemonia daukan momentutik, gizartearen esparru guztietan erabiltzen den hizkuntza bada, zilegia edo zilegitasun gehiena ematen zaion hizkuntza da, eta bere hortan, egunerokoan, aplikatzen den hizkuntza da. Orduan, ez dakala zentzu askorik. Koofizialak dira galegoa, katalana eta bestelako hizkuntza batzuk koofiziala dira, eta justuki horiek edo horietan bai eskatzen dira ziurtagiriak, 3. perfila, 4. perfila dena delako, ez? Baina espainolakin ez da eskatzen eta ez da eskatuko, eta ez dakit, igual, ez dakit. Nik esango natzeien trola honeri, benetan bihotzez, katalanofobia? Non? Zer? Ez? Non? Katalanofobia, euskarafobia, horre gauza guztiz, azkenien hori itzen dabe, argumentoarik esaten dabe euren iritzize, eta askotan jakin barik, lo que primero viene a la mente, hori, ez? Bai, eta administrazio publikoetan, ezartzen dela C bat, edo 3. perfila izaterena, o 4. o inkluso 2. berdin dit, baina gara administrazioetan hori ez da betetzen, eta inkluso politika publikoak bultzatzen dituzten politikariek ere ez dute betetzen hori, hizkuntza eskakizun hori, ez? Eta niretzako ez da burutik etorri zaien, lehenengoa niretzako ez da inozentea. Niretzako katalanofobia da, baina ejertzitua. Eta
nire lagun batek esaten duen bezala, espainol konbentzituak, espainol militanteak. Horri adoktrina itzin dake. Ez dut esaten adoktrinatzen diala da, esatetena da, behaien posizio politikoa dela espainolak izatea. Ez dela, buruti pasazait eta esango, eta ez baina, nahi nebana esan, igual ni txartoa saldu naz, nahi nebana esan, hone pertsonak, azkenien gai bateri buruz asko jakinen sarren, burutik pasetan da nelengo gauzi izaten da, ze horren kontra dauz, eta berdintxo, ze eskusa, ze gai, ze ideia dekien buruen, alan dabe apurtzu bet horren kontra albadan jarriko dabela, esango dabela. Ulertz ez da zuzen nahi duten esan, igual ez nahaz ondora jartzen. Baina erantzuna oso emozionala delako, eta emozio horiek guztiak daude Maiderrek aipatu duenaren atzean, ez? Osea, bere ideologian parte da pentsatzea espainola dela bere hizkuntza eta besteak ez ditula ikasiko eta gaina ez duela motivaziorik, ez dago horik ere, orduan dena nazten da hor, Baina areri bebai, galdetu bierkoak, ia atzerrira juteko intentzio hori dekien eta atzerriko hizkuntza bat ikasteko intentzio hori dekien. Ze igual hemen ez da nahi katalanez ikasi, baina Irlandara doiez, urtebete eta inglesa ikasten dabe. Bueno, izan ere bideoan agertzen da ingelesa ez hitz egiten, orduan horri Well. Bai, hori da. Orduan argi dago zindan bere jarrera. Hori da, ez da hizkuntzan gauzie, da? Katalanan gauzie. Katalanofobia? Non? Da, nazio bat ikusteko modua edo kasuntan estatu espainiarra, o, bueno, pues, bai, eski ideologikoa da, presionamentu ideologikoa da. Total. Vale. Gauzie da, aipatu dugu lehen, bai alan dabe, jakin nahi dotia zuentzako, katalanez, euskeraz, gallegoz, bertizte, zein hizkuntzetan, organismo publikotan egotie zein garrantzitzu edan. Segaitzik eta adiberen bat. Zenidiek eta gentiek bere berbaitzeko edo medikura juten direnien euren hori izetie, euren, ez dakit lagundu, ze trabainaz. Ze, lehenengo hizkuntza izatea? Bai, euren hizkuntzi, euren nahi daben hizkuntza berbain alizeti eta hori, badakigu bat dela, besteren bat. Hizkuntzaren azaparte? Bai, ez. Hizkuntza bertan, segaitzidan garrantzitsue, euskaraz jakitzie organismo publikotan euskaraz, katalanez, bueno, kasu honetan katalanez, baina segaitzi da garrantzitsue zuk hizkuntza hortan nahi dozulako espresa, hori klaru dekogu, baina beste gauza asko gaitzik bebai, adibidez? Ez dakit beste arrazorien bat, baina niretzat zentrala da norberan mundua ulertzeko modurik egokiena dela hizkuntzaren bitartez. Eta ez badezu hartatzen pertsona bat bere hizkuntzan, izan ama hizkuntza edo bestelako hizkuntza bat, eta ez zu hori errespetatzen, zabiltza nolabait, hori, bere mundua ikusteko modu hori ukatzen. Eta hori importantea da. Aintzat hartzea zure interlokutorearen hizkuntza zein dan. Eta hori gertatzen zaigu beste hainbat hizkuntzatan. Ni azten banaiz pertsona bat arabiarra dena edo zea jatorri arabiarra daukana eta ez badakit arabez ezin naiz berarekin komunikatu, ezin dut hartatu, ezin diot erantzun, ez ezer. Orduan funtsezkoa da. Gizakion arteko harreman horietan behintzat komunikazioa bermatzea eta komunikazio horren baitan hainbat irizpidea errespetatzea horien artean hizkuntza horrekiko errespetua, edo bintzat pertsona horren eskubide horien horiek errespetatzea nolabait, eta beharrezkoa da horregatik. Eta osasungintzaz aparte ni adibidez tesia euskaraz egiten ari naiz, eta suposatzen da tesiarekin batera divulgazio zientifiko batek egon behar dula, ezta? Eta divulgazio zientifiko hori, inglesez edo aurre suposatzen da behintzat gaztelaniaz egingo dezula. Nik hautatzen baldin badet ez egitea gaztelaniaz, nire divulgazioa euskeraz izatea nahetelako eta nahetelako nire komunitatea euskaldunera iristea puntu asko galtze ditut. Eta ez bakarrik publiko bat galtzen detelako, baizik eta benetan horrek puntu batzuk ematen dizkidalako nik adibidez unibertsitate sisteman segitzeko. Uko egite baldin baiot gaztelaniari, ezakiz unibertsitateko zerrangotara iritsi halko nintzatekeen, edo hiltzeko momentuan ere ezakita aspaldi Twitterren norbait ikusi nionez,
euskaldun zaharra baldin bada persona bat, badakina hiltzera doala, ze importantea azkeneko ordu horiek akonpainatuko dizkizun persona, familiaz aparte, esan nahi, osasun zerbitzuetako jendea, zure hizkuntzan hitz egitea, azken bizi hontan pasako dituzuna azken orduak zure hizkuntzan pasatzea. Eta euskaraz ari gara, baina noski beste hizkuntza... Joe, ze fuerte, Maider. Sinoiz ez nazaz jarri pentsetan hortan. Osea, zi garrantzitsu den zure azken bizitzako azken momentuek zure hizkuntzan... Ez que da, fuerte eta batera politxe bai, ez da? Osea, esan deuena. Bai, baina, bueno, argi dago, administrazio publikoetan egunero gertatzen dira olakoak eta adibidea jartzearren, ni goratzen nahi zuen dela urte batzuk nintzala nana berritzera, Donostiko Polizia Nazionalaren egoitzara, eta eraman nuen erroldan kontua, paper guztiak eta bar, eta, klaro, nire etorren Bizkaiatik, ni Barakaldun jaioa naiz, Portugaletekoa, ezkerraldekoa. Orduan, poliziari eskatu nion mesedez niri hartatzeko euskaraz. Eta berak erantzun zidan gazteleraz nekiela. Ezkerraldekoa zara, ez? Barakaldokoa zara, orduan badakizu gazteleraz. Orduan, jarri behar izan nuen zea bat, erreklamazio bat. Halako gauza gertatzen dira, orokorrean eta egunero. Katalunian ez dakit gertatuko badiren, baina hemen zuk esan dozulez, bai, uste duzue euskaldunek edo euskaraz permisiboagoa garela honetan gauzatan? Osea, katalanek argi esaten dabe, bueno, gube bai gure osakidetzan, euskaraz jakin bidala eta bar, baina katalanek beti irekie leku gehizautan derrigorrezkoa katalana euskaldunek baino, ez? Ez dakite nire hori bada? Nik baiezkoa erantzungo nuke, baina nuke fokoa jarriko permisibidadean, bezik eta hizkuntza politiketan. Zan nahi, hor ez funtzionaren artean segurazki oso posizio desberdin egongo dela, batzuk euskaldun amorratuak eta hizkuntza eskubideen aldekoak, beste batzuk igual ezen beste, eta beste batzuk igual die, ez? Posizio desberdin egongo dira, baina esango nuke hizkuntz politika desberdina azkaula, Kataluniakin konparatuta, eta igual Katalunian bai jarri dutela fokoa horiek gehiago garatzean, edo ez dakit. Ez elik, Gu hemen burrukan ari da oindikan B1 eta B2 eskatzen dugunean zea publikoan, ez sistema publikoan orduan badukagu zerri begiratu, eta bueno, eta horrekin batera, eskakizunearekin batera joan beharko luke doakotasunak, eta bueno, beste hainbat gauza, baina bai, horre etxeko lanak baduzkagu. Bueno, etxeko lanak, da, deko guz beti norberak etxeko lanak, komunitate honek bai etxeko lana dekoz, ez? Ze importanti da, ze garrantzitsu edan hizkuntza bat, ondo jakitzie, ofiziala da nien, karo, ze normalien gauzak bizkuntzatan jartzen dire, ez? Erderaz eta euskeraz, normalien. Orden, ze garrantzitsu edan, jente horrek jakitzie, eta jentiek, berton bizi diren jentiek, ikastie, gero gauzak, adibide bat esango, ez? Osakidetzan nonok nonoiz ikusi ban. Lehenengo landarea. Primera planta, bai. Hori holako zozer, ezta? Orduan horretarako, eta horregaitzik, ekarri dutxutaz adibide batzuk, ez? Hartuko dut telefona, zenide telefono marabilloso handekotaz, irakurri alizeteko, eta esan biko doztazu ezuek, ia gaur egungoak diren edo aspaldikoak, bale? Bale. Lehenengoa. Osakidetzana da, eta jartzen dugu. Osakidetzarekin komunikatzeko aukeratu zeure hizkuntza. Eligetu lengua. Hizkuntzaren hautaketa osakidetzan. Oingoa da, aspaldikoa da? Nik esango nuke egungoa dala. Bueno, hemen igual argitzea, osakidetzak erabiltzen dituen piktogramak nahiko 80. hamarkadako dira. Ez que ni hoi hain nintzen pentsatzen esan dira. Trampakin barik, ez? Bueno. Pentsa behar dozu egeize hoia, gaur egun esango bazan, bultzatuko bazan jentieri euskaraz erabiltzen da, edo euskaraz komunikatzera osakidetzan, Nik ez dakit, nik ambulategira ditzen dudanean hitzordua eskatzeko galdera baiten diate. Aukeratu zure hizkuntza. Sakatu bat o sakatu bi. Sakatu bat o sakatu bi. Eta nik beti bat sakatzen dut. Bale, orduan zer da, gaurkoa edo aspaldikoa. Niretzako aspaldikoa.
Zitzako Ibai? Gaurkoa. Tin, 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 tin. Eta irabazlea, oingotan, Ibai! Urrengoa. Ikusiko gu, urrengo bat. Hau da oso gracioso, ¿vale? A ver. Bekaldien, hasiko garea. Circulen por la otra acera, disculpen las molestias. Eta goizen, beste aldean, barkatu eragozpenak esekutatzen. Noizkoa da, hau? Oindela bi egunekoa, oindela 3 hilabetekoa edo aspaldikoa. Aspaldikoagoa? Igual bai, ez? Gaur egun ezin dirolako akatsak egin, ez? Bai, fijo baietz. Eta gainera, espaloia aldatzeana, ja, ez dakit. Eta pasau den, ba. Ni lehatu egiten naiz, ni ja beste espaloia nago, etengabean. Hori zengo da. Venga, ba, loingontan bizek irabazi da, aspaldikoa da. Aspaldikoa da. Vale. Urrengo bat, ja. Hau, nire gogokoena da. Jartzen dugu, autobusak bihar eta berandu. Nire buruen usten nahi bala jarri, autobuses mañana y tarde. Baina bihar eta berandu. Hau gaurkoa. Bai. Eta izan ere, esango nuke, bueno, ez dakit ze autobus konpainiana da, Lurralde Bus, o ez dakit zer, baino Renfek jarriko balu ere, onartuko genuke. Onartuko genuke? Onartuko genuke gaur egungoa izatea, esan nahi. Vale. Beti berandu. Beti berandu. Ba, oingontan, aspaldikoa. Eta eskerrak be, bai dino txute. Baina, bueno, venga, horrengo bat. Venga, ondik bat irabazi zuen, No, Ibai. Bueno, Ibai batzuk bi, bitxuselako kompetibia jagoen hemen, madre mia. Bitxu, hemen, Twitterren. Kanpoko kuadrilla bat elkarren artean, euskaraz, hitz egiten nire herrian. Tabernako barran, 3 crianzas, por favor, eskatu eta berriz euskaraz jarraitu. Asumitzen gure tabernetan ez dutela zerbitzari euskaldunik topatuko. Hau Twitterren egin zan txio bat da? Txiko berria. A ver, baide! Oindela gutxikoa? Bueno, a ver, venga, esaizu segaitzen da oindela gitzikoa? Twitterren ikusi nulako. Ikusi zu, baina bakizu nok idatze dauen. Enaiz goatzen oain. Eske, hau ez naben hartu biertze, eske oine pilpilen dago lezirati, edurnat karatik jatzi bai. Edurne barkatu. Edurnek jatzi ban, eta klaro, indanak irakurri dozu, bueno, venga, vale. Maideriru, Ibai bi, Ibai. Bueno. Horrengo bat. Hau, oso mitikoa da, eta bueno. Bueno, aspaldikoa, argi dago, ez? Espero. Baina ekikarri mineban, oso ona da, atzedenik ez drogarik gabe. Zer nahi da esan benetan ez dugu jakin goinoz. Ez dakit, akatz bat benetako akatza izen da, edo nahi gabe, ez dakit. Baina, bueno, hau aspaldikoa da, ala gabe. Maider lau. Gaur makalik uste zaitxut. Bueno, igual kontraposizioan tatuatuko dute azken lelo hori eta pozik biziko naiz. Ia ba, urrengoko bat, beste txio bat, ia. Bilboko taberna batean, gaur goizean kafe bat eskatu diot zerbitzaria, euskaraz. Eta beste noizbait pasa zaidan moduan, en español porque estamos en España. Alde egin dut, eta euskaraz hartatu nauten beste taberna batean hartu dut kafea. Gaur egun hori paseko zan... Bai pasako zan. Gauza da gau zer da duela 2 urte hola. Eta horre balio du, gaur egun bezala? Ez hori ez da gaur egun bezala. 2 urte, aspaldi. Vale. Venga, bai, aspaldikoa. Hau gaur bertan igo da ben gauza da. Gaur bertan? Gaur bertan igo da ben gauza da. Eta, imaginezelan gabizen, Gaur bertan. Bueno, bai. Ez gaina, azkarra. Gertatzen diren gauzatxoak, ez? Venga, horregokoa eta azkena, ja, 7. Hemen ja aldo zuen enpat edo Maider irabazle. Ikusiko gu. Publizitatea egiteko, euskara erabiltzea debekatu egiten du Googleek. Baimendutako hizkuntzen artean ez dagoela argudiatuta. Hemen diskriminazioaren muturreko adibide bat. Google ADS, milaka pertsonen hizkuntz eskubideak urratzen ari zara. Lortu arte, hemen izango gaituz. Hau berria, no? Bai. Gaur egungoa. Seguru? Pista gaixo ez. Oain dela gutxi, onda kanpaina Google'i euskeraz zerbait eskatzeko, baina ezakit hau zan edo beste gauza bat zan. Bai. Ez dakit badan infozifikazioa, edo ez dakit informazio larrei deko guleatze. Bai, bada, bengoa da. Bai.
Bai, zuko ingoaz dela esan zuta. A ber, eske niretzat danak izango lirateke gaur egungoa. Osea, Bueno, espero dugu danak ez izetie, horrek nahi deu esan, hobetzen goiezela apurbet. Behintzat pizkanaka, ez dakiz esan ja. Baina, bueno, ingo dugu, venga, zure punto bat, erdize berari mongotxagut olanik, erdit eta danak. Perfecto. Danak posik, ez da? Ba, bueno, hauxe zen da, eskerrik asko. Así que eran ez dutezela aurkeztu, Maider, Galardi eta Ibai Fresnedo. Eskerrik asko.